Gure arbasoek oso sartua zuten beren kulturan dantzak duen erritu zentzua. Mota guztietako zeremoniekin eta errituekin dago lotuta dantza. Zarbidekoekin, emankortasunekoekin, erlijiokoekin. Erritu horien esan nahi aztertzeko ikerketa eta lan asko eginda. Antzinako erritu haietako oinarrizko bi gai, dantza eta musika, gaur egunera ere aldu zaizkigu. Irudi hauek erakutsi nahi digutena da gure dantzetako mugimenduek errituen ikur edo simbolo direla. Tradizioak dionez, hitzain batek galdutako zezen baten bila zebilela, haritz baten ondoan aurkitu zuen, Ama Birjinaren irudi baten aldamenean. Muskilda mendiaren gailurretik hurbil-hurbil zegoen haritza, Otsagin. Halako gertaera berezia, behin eta berriro jaso zen, maiz, eta hala sortu zen tradizioi kristauaren arabera, Muskildako amari eskaintzen zaion kultua, haritza, erean beti. Otsagiko dantzek badute zerikusia haritzaren kultuari lotutako erritu indo-germaniarrekin. Haritza, Muskilda. Hau, eta Bobo izeneko pertsonaia dira erritual honetako elementurik garrantzitsuenak, sustraian eta oinarrian mitologia dago. Bobok aurpegi biko mozorroa darama. Argi dago, Jano erromatar jainkoarekin duen paralelismoa, bi burukoa baita hura. Goizaldean, herriko jendea bezperako festaren biharamunaz lo dagoen bitartean, dantzariak, Muskildara igo eta Muskildako amaren omenez bakarrik dantza egiten dute, haritzaren omenez. 19. mende bukaeran, Resurrekzion Maria Azkuek emakumeen dantza baten doinua jaso zuen. Eiaurrietan, Zaraitzu ibarran, Nafarroan. Juan Antonio Urbeltzi, deigarria iruditu zitzaion Azkuek jasoa. Eta doinuaren dantza nolakoa izango ote zen eta, Bastango mutil dantzetako pausuak hartu zituen eiaurrietako dantza hura berreskuratzeko. Eraialaik, erakutsi zien eiaurrietako gazteei, Azuri beltza izenez ezaguna den koreografia hau.
Euskal Pirinioetako iparraldean eta Biarnon oso ezaguna da jautsiak edo musikoak izeneko dantza mota. Neguko errituetakoak dira, baina mota guztietako ospakizunekin lotuta daude. Biribileko beste dantzen antza dute zenbaitetan, baina dantza hauen mugimenduak oso bereziak dira, berenak bakarrik dira. Parte hartzeko dantza da jauntzia. Dantzari jaio batek jartzen du pausoa jende guztiak dantza egin dezan. Pirinioaren hegoaldean, Baztanen eta inguruko haranetan, jautsiak izeneko dantzetatik datozen dantzak egiten dira. Mutil-dantzak. Mutil-dantzek animalien izena izan ohi dute. Sosoarena, biligarroarena. Ezinbestekoa dugu Maurizio Elizalde txistularia apaitzea. Ari zor diogu dantza mota hau, berak zaindu zuen eta.
Naturaren aroek berebiziko garrantzia zuten gure arbasoen munduan, landa edo baserri mundu hartan. Negu luze eta gogorrean lozorro egon ondoren, naturak berriz esnatzeko beharrezkoa zuen iretargiaren bultzada. Iretargia zen bere aldien bidez, jendearentzat lehen kronometroa eta egutegia. Mota guztietako kolorez eta lorez apaintzen zituzten arropak, artean nagiek hartuta zeukaten natura iratzartzeko. Dantzariek makilak talkaka astintzen dituzte, dantzan eta jausika aritzen dira, gero eta jausi handiagoak eginez, ernamuina erne dadin. Zuberoan, landa inauterien ezaugarririk gehientzuenak mantentzen dituzte gaur egun ere. Europako gortetako dantza maisuen inspirazioa izan ziren dantza pauso bihurrik eta lirainak dira. Hala ere, folklorezaleak eta ikerlariak gehien arduratzen dituztenak. Jantzietan eta doinuetan nabaria da, Napoleonen sasoiko gerretan inguru haietan ibili ziren, osteek utxitaka okutzua.
Dantxaldia, dantza zikloa. Esaten diogu lurralde bereko dantza multzoen bilketari. Dantxaldi horietako dantzen jatorria zenbait harritu eta ospakizun dira. Hala ere, denboran zehar, molde berean koreografiatua dira, eta data berean antzestu edo agerira atera. Lorez apaindutako uztaien dantzak, udaberriko errituaren alegoriak garbiak, eta udako dantzak batera ikusteko aukera dugu.
Markina Semengo Arretxinaga auzoan, irailaren 29an, San Miguelek deabruari irabazitako burruka antzesten dute. Egun argizko indarren, indar honen, eta gaueko indarren, indar gaiztoen, arteko burruka adierazten da. Arretxinagako San Miguelen ermita barruan, 3 harritzar daude elkarren ondoan ia bat eginda. Berez daudean, harri horien inguruan, hasi zitzaion kultua eskaintzen San Migueli. San Miguel, zeruko gudarien buru da, Luziferren, Satanen aurkako burrukan. Espatadantzek lotura handia izan dute elizkizunekin. Sarritan egin izan dira erlijioko ospakizunetan. Espatadantzak lehen eliza barruan egin ohi ziren. Elizatik kanpora atera ziren elizagintariek erabaki zutenean liturgiak elizaren doktrina hutsa eta ez besterik izan behar zuela. Erreberentzia osoko dantzak dira. Agirian dago hori. Dantzariek dantzan ari direnean, sekula ez diote bizkar emango, ez aldareari, ez Ama Birjinari, ez handagoen santuari. San Pedro, arrantzalea izan zen eta itsas jendearen zaindaria da. Lekeitxok, San Pedrori gure egiten dio kaisa gainean egiten den dantza baten bitartez. Kaisa horretan, kofradiako kontu liburuak daude. Dantzariak, sasoi batean, mozorrotuta jarduten zuen antxinako grekoek bezala. Gaur egun, lebita eta kapela luzez jantzita, agintaritzaren seinale, eta San Pedroren ikurra, giltzak eta aita santuaren mitra duen banderatxo bat duela. Segixoa, Lekeitxioko kaleetan dabilela, askotan geratzen da batean eta bestean, hemen eta han. San Pedrorena egiten duen dantzariak, dantzan hasi baino lehen, 4 punto kardinaletara begira agur egiten du. Itsasoan diren guztientzat babesa, zabaltzen du horrela. Kaskarotak deitzen zaie Lapurdiko kostaldeen ezarri zein etnia gutxiengo batekoei. Ijitoak aldira, agoteak ez dago argi. Arrantza zen euren bizimodua. Emakume kaskarotak arrantza hiltzaile biziak ziren. Ezaguna eta zabaldua da Andre Lirain Beltzara nahien irudia, buru gainean arrain notzara daramatela. Dantzari handiak ziren, fandangoa Lapurdi neurek sartu zutela dio zenbait ikerlarik. Kaskarot dantzako koreografian jotzen den melodiaren jatorria Irlanda da, baina Europako mendebaldean oso hedatua dago. Itsas dantza da, horregatik, askotan, kaisarranka eta biak dantzatzen dira dantzaldi berean.
Antzinatik, dantzariak prestatzeko oinarrizkoak izan dira gimnasiako ariketa jakin batzuk, araututako ariketa batzuk. Dantzariak berak, aurrera egin ahala egin beharreko ariketa zailagoak eskaintzen ditu. Badirudi, dantzariak bere sarbide erritua gainditu nahi duela. Pausu eta ariketa horien tabulazioei erregelak esaten diegu Bizkaian, Gipuzkoan soinu zaharrak. Durangoko merindadeko dantzari dantza, bederatzi dantzek osatzen dute, antzinako gatza, erritmoa eta indarra berekin dute gaur egun ere. Dantzetako mugimenduek era guztietako alegoriak erakusten dizkigute. Zaldiaren trosta, gorako ostiko eta guzti, artaziak, zalditeriaren erasoa, ezpata joko nagusia. Simbologia horiek azaldu nahian teoria asko sortu da, baina zalantzarik gabe, simbologia horien jatorrian antzinako errituak daude.
Errituak gizarteko ekintzak dira. Errituetako partaideek ordena jerarkiko onartzen dute. Hori dantza askotan ikusten da. Ilararen aurrean aurreskularia doa, zuzendari, eta amaieran atseskularia. Zenbaitetan agintari zibilak izaten dira aurreskulari eta atseskulariak. Erritu nagusiaren ondoren beste bat dator, jendearena, segizioarena, baina ez da garrantzi txikiagokoa. Gizonen eta emakumeen arteko dantzek bikotekide errikatuarekin topo egiteko abagunea eskaintzen dute. Larrain dantza, Nafarroako herrialden zabalduta dauden dantzen multzoa da. Dantza horren koreografia, jotak eta Mediterraneoko kutzoko boleroek osatzen dute, baita baltzek ere. Ez dugu ezagutzen jotaren eta ari-arinaren jatorria. Nafarroan eta Gipuzkoan Bizkaiko esaten zaie. Horregatik badaiteke Bizkaitik zabaldutako dantza modua izatea. Euskal Herriko ibar eta herri bakoitzak bere marka ezarri diete dantza hauei. Horregatik dira alaiaketa. Beraz, edozein ospakizun edo erritu amaitzeko egokiak.